Pailazoa zara unai. Urte guztiko lanaren ondoren, oporrak hartzeko garaia heldu zaizu. Zure oporraldia lurralde txiro bateko aurrekin pasatzea erabaki duzu. Hiru bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Oporrak hartu ditudanean, hasi da nere azaina, urte osoan zirko batean, lan eginaren ordaina. Afganistana joan nahi nuke, hori lurralde bikaina. Saiatu naiz ala jaina, saiatu naiz ala jaina. Hemen goumei parrera giten, gauza zaila degu baina. Irripar batek balioko du, hango guztienak aina, hango guztienak aina. Erdi gordean muga pasatu, ta etorri naiz propio, taliban batek bilatu ezkero, banuke 1000 sesio. Sudur gorrilla zapata hundiak, ta hainbeste ilusio, ume txikiak sozio, ume txikiak sozio. Esaten diet gure lurretaz, zuek ez zaitezte fio, hango jendeak pozari ere, prezioa jartzen dio. Prezioa jartzen dio. Zuek negarrez ikusi ezkero, banuke nahiko frakaso, baina leginak ondorio bat, ekarriko dit akaso. Bizitza oso luzea dezute, ta animo oiek jaso, pozik eta gozo, gozo, posik eta gozo, gozo. Zuen lurrean ibili beharra, arriskutsua zaitoso,
nere buruan pentsatu banu, ordea ez nintzen pailazo, ordea ez nintzen pailazo.